Ez dut uste akordioak bertan behera geratuko direnik. Jendea babesi gabe utziko ote dute? Ez al dute gerraren sufrimendua sentitzen? Bombardaketak bizi izan dituzten pertsonak dira Europak hartzeko esperantzarekin bidaia egiten dutenak. Eta Greziako mugak itxita daude. Zer nahi ote dute? Jendea Grezian pilatzea gero bertan hiltzeko? Ez dakit. Beraien kontzientziarekin lasai sentitzen aldira, Sirian eta itsasoan hiltzen ari dira. Zerk eramaten zaitu bizitza itsasoan arriskatzera? Espero dut mezu hau Nazio Batuen erakundera eta mundu guztira zabaltzea. Libanora heltzera, Turkiara. Errefuxatuak lagundu behar dituzte. Lagun askok bizitza galtzen dutelako bidean edo batzuk heriotza desiratzen dute. Emakume batek zu eman zion bere buruari, gizon batek bere buruaz beste egin zuen, eta beste batek bere seme alabak txasora bota zituen. Hau guztia nik neuk ikusi dut. Honengatik guztiagatik, Europari errefuxatuei ateak irekitzea eskatzen diot.